Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurkoan, Los Arcosera hurbildu gara, Nafarroko erraldoiak saioan. Bertan, asteko Xabier Aliarekin elkartu gara, bera berez arrasetetara, gero biziko zirkunstantzia eta Los Arcosen biziare egiten duena, eta bertako konpartsako kideena. Egunon, Xabier? Egunon. Konta iguzu, noiz sortu zen bertako konpartsa? Los Arcoseko konpartsa sortu, nahiz eta lehendik udaletxean figura batzuk udaletxean partetik erraldoiak atera, sortu zen 2014an. Eta norek bultzatu zuen konpartsaren hasiera hau? Hasieran, izan zen, Los Arcoseko herritar batzuk urtero figurak ateratzen zituztenak, batu ziren, konpartsa hau sortzeko, begiratuta urtean zehar figura hauen mantenimentua ez dela egokia eta horrei aurre egiteko. Eta zer dakigu hastapen hauetaz, leheneko egun hauetaz? Nolakoak izan ziren? Bastante zailtsuak egon ziren, bastante talde txiki ziren, eta lehenko urtietan nahiz hauen bebai, urtean zehar pixkat ensaio batzuk euki, gero jai egunetan ateratzen zirenean pixkat dantza batzuk eukitzeko eta ez izateko bakarrik aurreko egunean erraldoiak hartu eta kalera atera ensaio barik eta dantza barik. Eta konpartsarako zeintzuk izan ziren aukeratu ziren pertsonaiak? Hasiera batean, hartu ziren udaletxeak zituzten pertsonaiak. Errege-erregina erraldoietan, eta buruhandi eta udaletxeak zituen buruhandiak zirela. Aguazila, Naparra, Nabarriko, Pairasoa eta
peregrino. Eta izan zen nola inolako arrazoiengatik pertsona hau erabakitzea, badago nolabaiteko loturarik? Horietatik bat, lau horietatik buruetatik bat zen peregrinoa Dona Jaku bidea Los Arcos pasatzen zelako eta pixkat errepresentazio modua eta beste hirurak idoletxeak zituzten konpainia aragonesatik erosita zituztela dela urte batzuk. Orduan ikusten dugunez ere bai, hastapen horietan erabili ziren udaletxean dagoeneko baziren erraldoiak eta sartu dituzue pertsonai berriak, ez da? Gero ikusiko dugu, baduzuela proiektuan ere bai, pentsatuta pertsona gehiago sartzea. Eta jakingo zeniguk eraten pertsona hauetako batzuen deskripzioren bat ola pixkat? Ni, sobre todo berrietatik, bat izen zen, arkeroa, eta konpartza pentsatu zauela, izen zen, ona izango zela, pixkat herriarekin erlazio gehiago ikuko zituen bi figura berriak ateratzera. Pixkanaka azten hasi ginen eta bi figurekin bakarrik egotia ikusten gaben, pixka jende gehiagi gabiltzela erroldeak ateratzeko eta bi figurekin txiki geratzen zitzaizkigun batzutan irteerak. Orduen, pentsatu ginoan, bi figura berri ateratzea eta izan zian arkeroa eta arkeina. Eta, Xabier, zeintzuk izan ziren pertsonai hauek aukeratzearen arrazoiak? Guk konpartzen moduen figura berriak aukeratu ginoan momentuen, aukeratzea herriakin erlazioa zeuken figurak. Oin arte udaletxeak zeuken figurak, herriakin erlazioa zeuken figura bakarra zen peregrinoa, Don Jaku bidea ondorioz. Eta orduen, pentsagoen bi figura berriak itxerako orduen, bi erraldoi berriak itxerakoen, aukeratu garen arkeroa eta arkeina dana. Diela, arkeroa herrixan armarian daren arkuen gaitxik, izen zen, erdiaroko Nafar erreinuan egon zen bataia baten ondorioz, herriko arkeruak salbauzo gelako Nafarroko erregia. Eta gero, arkeina dana, jarri gauen eskuan erueten zabela, herrixan, sobre todo, nagusi dian zelaiko hiru produktuekin, zela trigua, matza eta olibua. Eta, Xabier, nolakoa da zuen urteko agenda? Ze ekitalditan hartzen duzue parte? Urtero fijo daukegun bi ekitaldi dira Los Arcoseko bi jaietan ertetzea. Bat izaten da, Paskoako 5. hastien, hori aste santua noiz hasten da aldatu itzen da, eta bestia izaten da jai handizetan, izaten da abuztuak 14an. Eta horretaz gain, bertze ekitaldietan ere hartzen duzu parte? Eta horretaz gain, inguruko herrietatik gurekin kontaktuan jartzen dienean, urteetan gare batzutan Alboako herrietara eta azkenengo urteetan fikoki garen bi irtera izan dira beti, bat Lazagurriara, euren jaixetara, ostiralian, eta beste bat Torresera jaixetara. Horrelakoetan, beraiek ere honeta etortzen dira gero hemengo bestetan? Ez, horrek, ondoko herriak ez daukete uren konpartza, orduen gure partetik, Los Arcos inguruko herritatik handizena izaten danez, guretik gu konpartza moduan daukau zerbitzu hori inguruko herritara. Eta aurtengo udana adibidez, baduzue baten bat itxita? Aurtengo udan noengoz, Torreseko irtera badaukago itxita, irailean, eta COVID-an ondorioz gigaen bi urteko geldian honen aurre egiteko, bastant ondo dator, gure urtetzia eta urtetze garenean lagun talde bat gare eta ondo pasatzeko gure artien. Poliki berpiztea, ez? Pixkat, bi urte hauetan ez galdu umiekin eta jendeakin gaukoen relazio hori.
Eta oraingoan Jon Larunberekin elkartzen gara, bera berez Los Arcosekoa, Iruñerrian bizi dena, eta Los Arcoseko konpartsan ere bai kideena. Galderaketarekin jarraituz, Jon, nor izan dira zuen pertsonaien egileak? Aitor Calleja eta Mikel Eraso. Ederki. Eta pertsonaia hauek egiterakoan ze material erabili zuten? Erabiltzen ziren guain erabiltzen dira askoze xamurragoak. Lehen ziren pixuagoak, guain askoze xamurragoak dira eta erabiltzeko askoze hobekiagoak dira. Kantitatetara jotzen badugu, kilotan, gutxi gora bera, 75, 55 kilo, 10 kilo gora bera eraman daitezke bata bestearekin. Eta alturari dagokionez, ezberdintasunik badago? Gutxi gora bera berdintsuak dira eta, bueno, egurrak eta beste materialak izaten dira eta, bueno, askoze xamurragoak eramateko berriak zaharrak baino. Eta jantziei dagokionez, nola egiten da hautaketa? Hori egileek aukeratzen dituzte bai aurpegiak, guk ematen diogu ze proiektu daukagun buruan, eta beraiek aukeratzen dituzte bai aurpegi, bai trajeak. Pixka, beraiek egiten dituzte ez, azterketa lanak? Bai, beraiek egiten dituzte historiari buruz, egiten dituzte azterketa batzuk, eta egiten dituzte bai traje eta aurpegiak. Jon, zein da konpartsaren eta herriaren artean dagoen lotura? Bueno, gaur egun askoz hobeki ikusten dira, leheno etzen hainbeste jendea involukratzen, baizik eta hori ateratzen ziren eta listo. Baina gaur egun geroz eta gero herri guztietan ikusten da jendea geroz eta pozago hartzen ditula bai konparsak, bai erraldoiak, bai buruhandiak, jendea involukratzen nahi da geroz eta gehiago, eta hori pozez ikusten du jendeak, bai ateratzen geanean. Eta, bueno, gu nahiko genuke jende gehiago parte hartzea gure konpartsan, bai eta beste konpartsetan, baina gurean behar ditugu bai eskuak erraldoiak eramateko, bai buruhandiak eramateko eta baita dantzariekin ibiltzeko. Ikusten dugu, konpartsatek lan handia duela atzetik eta nola ez, pertsonaia hauek egiteak ere bai izango duen kostua, zein izango da, edo zein da duzuen finantzatzeko modua? Bueno, finantzazio moduan, alkategoak ematen digu diru bat, gero baita gure partez egite ditugu zozketak eta beste gauza batzuk, eta horien bidez ateratzen dugu dirutxo bat, bai buruhandi berriak ekartzeko, erraldoiak ekartzeko, beste bi proiektu ditugu, buruhandietako beste bi proiektu berri ditugu, eta, ateratzen baldin badugun zertxo bait, hori, bi proiektu horiek aurrera ateratzeko. Espero ezagun baietz. Onarpen sozialei dagokionez, zer nolako onarpena ikusten duzu herriaren aldetik? Gero eta gehiago ikusten da jendea pozez dagoela erraldoiak eta buruhandiak ikustea kalean. Hasieran, orain dela urte pila bat, ikusten zen bizpahiru mutiko ateratzen ziela erraldoiekin, baina gaur egun askoz egokimendu soziala askoz handiagoa da. Jendea pozik dabil ikustean bai erraldoi, bai buruhandiak kaleetan. Eta zuen konpartsan, pertsonaia guztien hauen artean, zein erango zenuke dela maitatuena? Hor dago gauza burrukatuta hor dago. Jende batzuk dituzte bai arkera, bai argeinua, beste batzuk dituzte erreginak, beste batzuk buruhandiak nahiago dituzte. Beldurra ematen diote, bai deaburuak ematen dio beldurra mutiko batzuei, beste ez, beste grazia ematen die, eta hor da bil gauza bizkat reñida esaten den bezala. Bakoitzak berea izango du ez? Hoxe. Eta azken galdera bezala, Jon, azken hausnarketa bat, pixkat jakitea, non utz joatea gustatuko litzaizuke konpartsa etorkizunean? Bueno, gure partez, hori jende gehiago etortzea parte hartzea gurekin, gehoz eta evoluzio handiagoa daukagu, bai erraldoiekin, bai buruhandiekin, esku gehiago behar dira, eta gero, alboko herriek, bai herri txikiagoek ez dutela, bai erraldoiek, bai buruhandierik izan, deitzen gaituzte gu festa emateko. Osea, gehoz eta gehiago deitzen baldin badute,
gehoz eta poz gehiago egongo da jaietan. Eta oraingoan, Ainhoa Larunbe eta saioa Beringasekin gaude. Ainhoa Iruñerrikoa, beraita Los Arkosekoa eta hemen ere denbora ematen duena, eta saioa bertakoa. Biak ere konpartsako kide direnak, dantza taldean. Konta eguzue, zenbat zer antzatzen duzue hemen konpartsan? Gauza pilo bat, baina baita, gehien dantzatzen duguna dira polkak eta jota batzuk hemengoak. Sakontzen gara euskal dantzetan, baina ere daukagu dantza propioak, adibidez egiten dugu makilekin palote hau edo duela 100 urte inguru dantzatzen zen Urantziako jota bat eta gutxinaka berreskuratzen hasi ginen eta orain jaietan eta hori ospatzen dugu Urantziako jota eta dantzatzen dugu. Eta koreografiari dagokionez, berrikuntzak sartzen dituzue? Bai, ze lehengo dantzak zailagoak ziren eta txikiei erakusteko edo ikasteko errazago dira pauso batzuk berre ikastea edo aldatzea. Moldatu ditugu pixka bat, beraiek errazago egiteko gauzak eta pausuak pixka bat errazagoak egiten. Eta oraingoan, konpartsaren egoera gaur egun aztertuko dugu, galdera batzuen bitartez. Momentu hauetan, zenbat partaide zaudete? Eske ditugu talde ezberdinak. Daukagu abiatze talde bat, dantzan, txikiei zuzendutakoa, baino ere helduak daudenak. Gutxi gora bera, 5 txiki edo inguru daudena, eta gero daukagu dantza taldea, helduagoak garenak eta hor askoz gehiago gaude. Ensaio gehiago egiten ditugunak. Eta sentatzen gara, pixka bat, konzentratuagoak gara. Eta non koreografiak aldatzen ditugu edo egiten ditugu. Eta azkena dago erraldoi eta buruhandien taldea. Jaietan eta zere jaietan sentatzen direla eta jaietari begira elkartzen gara 3 taldeak egiteko ensaio handiak eta luzeak eta horrela dena ongi prestatzeko. Orduan ikusten dugun bezala, konpartsak edo azkenan 3 talde ezberdin zarete eta momentu garrantzitsuetan denak bateratzen zarete eta gauzak sortzen dituzue. Konpartsa batek atzekaldean lan handiz badu, ez? Bai, pilo bat. Eta entsaioak adibidez, nola egiten dituzue? Hilabetero saiatzen gara egiten 2 edo 3 gutxienez. Bai, 2 astetan behin, asteburutan gehienetan, elkartzen gara eta 2 ordu inguru edo gehiago talde bakoitza egiten du lan bere dantzetan. Eta gero festak ailegatzen direnean egiten ditugu talde guztiak intentsiboak. Igual ematen dugu hemen 8-etatik 11 arte edo gehiago. Orduan azken egunetan. Azterketetan ere bai, azkeneko egunean ikaste bezala, ez? Eta emakumearen presentzia zer nolakoa da? Dantza taldean da handiagoa, txiki eta abiatze taldean baita ere, baina daude mutil gehiago. Mutil gehiago. Aurten dantza taldean sartu dira 2 mutil eta erraldoi taldean hasi zen neska bat, baina zurapatzen zen bere lanarekin eta utzi izan zuen. Esan dezakegu erraldoi taldeetan bakarrik daudela mutilak. Eta gero dantzari altueneak edo helduenetan badaude gehienetarik neskak eta 2 mutil. Eta 3 mutil. Eta jendea bertakoa Los Arkosekoa izaten da edo pixka denetarik? Da Los Arkosekoa, baina egia esan gaude bananduta Iruñan, Gasteizen. Ni Iruñan bizitzen naiz, baina beti etortzen naiz hemen ensaiatzera eta dantzatzera. Asteburutan eta guztiz. Nolabaiteko lotura duten pertsonak, ez? Los Arkoserekin.
pixkat konpartsaren erraldoien inguruko galdera bat, bakit ez dela zuei zuzenki eragiten dizuena, baina jakitagatik, erraldoi hauetako bakoitzak zenbat erabiltzaile behar izaten ditu? Pues, Bizpa hiru. bai, gutxienez. Zu deskantzatzeko izateko aukera eta baina ez aspertzeko eta horregatik. Mikel Garagarzarekin elkartzen gara, bera berez Lizarrarra, Arneo eta Zerberako gaiteroetako kide dena, bera tanborra jotzen du. Eta, konta eguzu, nolatan lan egiten duzu Los Arcoseko konpartsarekin? Orain dela 6 edo 7 urte hasi ginen, beraiekin. Ezagutzen genuen jende pilo bat, hemengo Los Arcoset. Eta ez eginen pizkanak beraiekin. Ezagutzen, lehenbiziko kontaktu hartzen, eta duela 7 urte. Hauetaz gain, Los Arcoseketaz gain ere, bertzen lanak egiten dituzue? Bai, asko gaina. Eta adibidez, grupos de danzasekin, Logroño gaude grupo de danzaekin bat, kontradanza, gaude Los Arcos erraldoiak eta grupo de danzak. Eta gero jotzen dugu asko herrietan, dianak, pasakaiez, Bai, azkenean gaiteroen edo gaita talde baten urteko agenda guztiz ezberdina da, ez? Konpartsa batek izaten duena. Bai. Urte guztian egoten zarete jotzen? Bai, gu ensaiatzen dugu 2 egun, aste batean, ez? Eta gero orain hasten gara temporada, ez? Eta, gauza pilo bat ateratzen dira, bai, eta gainera pandemiaren ostean, jendea... Orain ikusten duzu ez, geroz eta gauz gehiago bat dela. Bai. Eta taldean zenbat pertsona zaudete? 3 gea. Bai, Juan, Diego eta ni. Eta zure afizio hau nondik heldu zaizu? Txikitaz, ez? Nire aita edo, nire familia beti jo dute, gaita eta danborra, eta hasi nintzen danborrakin, eta gero perkusioa, eta hortik dator. Eta zure birraitona ere bai, pertsona ezaguna da ez, mundu honetan? Bai, nire birraitona jo zuen Julian Romaneki, elkarrekin jo zuten, Julian Romano, eta pixkat hortik. Eta erabiltzen duzuen zuen gaitak eta tanborrak eta beharrezko materialak, nola egiten dituzue? Hori saia da, dira instrumento tradizionalak eta ez da erraza erosi edo orduan llegatu zen momentu bat deziditu genuen guk egitea, ez? Eta orduan guk egin ditugu denak, bokillak, partxiak, dena. Eta badira bertze gaita taldeak zuen materialare hartzen dutena? Bai. Orduan, deialdia egiten dugu, ez? Nahi baduten nogai gehiago ere, zuetatik erosteko materiala. Noski.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.